denoi. 2025ko Andramari jaiei hasiera emateko pregoia, herriko txistularioi egokitu zaigu. Txirula hura jotzen zuen ark zer pentsatuko ote luke. Bueno, kontua kontu, urtez urte txistulariok herria alaitzeko eta musikaren goxotasuna, plaza, etxe eta herriko txoko guztietara zabaltzeko ahaleginean jardun dugu. Eta ez festa garaian soilik. Urte osoan zehar, Goruntz dantzataldearen dantzari txiki eta emanaldietan, herriko festetako mezaz sarreretan, Ormaiztegiko errege zamalkadan eta hainbat ekitaldi eta ezkontzatan besteak beste. Urte guztiko borondatezko lanaren sari gisa hartzen ditugu Aztiriko Santa Marina jaien eta Andramari jaietako lehen egunean egiten ditugun goiz eresiak. Eresi hauek, hala ere, ez dira oraingo kontua. Ez dakigu zehazki noiztik datorren ohitura izango den, baina herriko hainbatek oroitzen dutenez, lehenengo segurarrak eta ondoren legazpiarrak ibili omen ziren. Zenbatetan entzun ote dugu. Zuek bai ondo, kotxeetan alde batera eta bestera, segurako lepaokerrak oinez egin behar izate zuen herriko buelta.